잘생겼다, 짠! 아, 세부로 수아이치 마카리니오나 이사 타페티 바티니 소단 칠렸어. A ver, Abel, la idea, zenbat aldiz esan behar ditzut azte buruta nekin txitxarroa etortzeko. Nei txitxarroa etxa gustatzen, berdela bai, baina txitxarroa. Ez da arrain bat, diskoteka bata. Baina nahi diskoteka gaitzezki gustatzen, eh? Horro txaundi oten da, danak... Ni horra estresa biten naiz. Ni erromerin suabe, suabe guztua gobiltzen naiz. Erromerita jubilatu juten dietia. Claro, ni gurasokin izan itzen, igandetako soinikoa jantzinun, bai. Ai, zebildu erramate jasun. Bakit, gauza bat ingo deu. Nobio bat bilatuk izut. Vale. Venga. Nun. Newazen? Ez. Zuloan? Ez. Pagoan? Diskoteka gezet ba. Bueno, ba internetez? Vale. Baina ma, Elisabeti, ni nerviosa hartzen nahi nahi. Ai, txintxoi. Tori, balun bat. Eta beste bandetxat. Hau guztia da, ho, eh? Lasai, emakumea, izerdia da. Venga. A ber, inbar deu lehenengo gauza da argazki katea. Vale. Baina Elisabeten tokea behar duzu. Ah, vale. Hola, sí. Hola, sí. Baina, ma, Elisabete txistu zai eo. Venga, torri. A ber, jarri, jarri. Venga, posatu. Ez, hola, ez, hola. Atetitik. Jarri zuzen. A ber, jarri guapa. Eman buelta. Hola, sí, jazta. Listo. Atata, oin perfilin bar deu. Ni frentez guapagoa naiz perfilez baino, eh? Adelaida, interneteako perfile. Ah, bai. Adelaida Carrillo izena den? Jennifer. Hogeita hamar urte dauzket? Hogeita bost. 1,52 neurtzen dut? Bat, iruro hogeita hamar. Itxaso nomizi naiz? Az. Mira kontxan. Eta, ete ben praktikata nao? Ez. Modelo, modeloa. Jasta, zaletasunak? Portxelan asko muñekak! Ze? Bai, pila badazke! A ber, Elisabete, mutiek gerturatu barauzkeu, eh, zurrundu! A ber, zinea, zaldin ibiltzea, eta surfa! Listo, bidalita! Bueno, guain zaio marroke, argazki gehiago, venga! Jarri sexy, eh? Sexy! Bale, beste bat? Ja... A ber... Ade! Ze, idatzi du! Ez! Ai, ama! Manik beste kafe ba behar dut, eh? Beste bat! Ai! Joi! Elisabete! Elisabete! Idatzi hula! Bueno, bakarrik irakurrikoet. Ete ben, nago, non zaude? Etorri, ete beko, arrera, ra! Guapo. Elisabete, a ver, barkatu, zea neska baten bila nabil? Rubia, alta, guapa, kirolaria. Ni. Ez, modeloa. Jennifer izan auka, hemen galitzen nahiz behakin. Ikusi aldezu, ez da gitz, zetik uste hemen... Jennifer. Jennifer, bai, Jennifer, bai. Segi, segi, segi horrea. Segi, bildurripe. Bai, lasa izela, jun, jun. A ber, zu, neska bat, alta, rubia, guapa, Jennifer izan adu. Zu altze aurretxuko toi boi. Jennifer? Bai, bueno, izenen gezur txiki bat esan dut. Ja, izenen bakarrik. Bai. Bueno, ba, denbora, ahiren juntzait. Ete, ete, ete. Zugu hain ezin ez du aldein, eh? Hau gure zita da, ez du aldein. Buh, maize behar dut. Korri, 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 korri. Bale! Eta, hor da torta.